Kaixo Irati, hemen gaude berriz ere, zer moduz, ez hain ondo xamar? Egun honane, ni gaur gogotxo. Batzuetan ondo, bestetan ez hain ondo, garai aldakorretan bizi gara, lan ez egonkorrak, harreman aldakorrak, egokitu beharra etengabe, eta tokatzen zaigu gure emozioak eta osasun emozionala egoera horien aurrean kudeatzea. Bai, gure alderdi emozionala, eta bai, bestien alderdi emozionala baita ere, ez? Bai, eta ez da kudeatzen erraza. Horregatik asmatu dugu guk ez. Asmatu dugu kontzeptu bat, askotan erabiltzen duguna azken urte hauetan. Bai, oso famoso egin den ardura afektiboa. Beste temaza bat. Bai, egia esan bai, eta nik uste dut asko dagoela honen inguruan esateko. Ba, az gaitezen. Ez hain ondo, osasun emozionalaz, Irati Perez eta Ane Zuazu Bizkarrekin. Irati, norbaitek 5 urte pasaba dituko bazulo batetik irten gabe, agian ez du sekula entzun ardura afektiboa kontzeptu moduan, baina dezente erabiltzen da. Hala ere, ez dakit denok ematen diogun esan nahi berdina. Zer da ardura afektiboa edo zertaz ari gara, ardura afektiboaz ari garenean? Bueno, egia gaur egun asko erabiltzen den kontzeptua dela, baina berez ardura afektiboa betidanik eman den kontzeptu bat edo betidanik eman den konstrukto bat da, ez? Azkenean erlazio guztietan ematen da ardura afektibo hau, eta nik uste dut, gaur egun sare sozialekin egon dela alako boom antzeko bat, ez? Eta gaur egun denok daramagu hauan ardura afektiboaren kontzeptu hau bereziki bikote harremanen inguruan hitz egiten dugunean edo harreman afektibo sexualen inguruan hitz egiten dugunean, Gero, nik uste, beste saioetan esan izan dugun bezala, harremanak nahiko azalekoak dira, sare sozialetan azkar ematen dira, oso estimulanteak dira, eta nik uste dut behar bada honek eman digula halako eskubide bat, ez izateko hain arduratsu alderdi afektiboan bata bestearekiko, ez? Entzun izan dut, total, bi aldiz bakarrik hitz egin dugu Instagram bidez edo, Jesus, ez da inbesterainoko, ez? Behin bakarrik gelditu da, ez? Hau, aitzakia izango balitzu ezela, ez izateko arduratsu, ez? Orduan, zuk uste duzu gaiaz hainbeste hitz egiten baldin bada, dela harremanak azalekoagoak direlako orokorrean. Bueno, behar bada bai, baino errealki ardura afektiboak ez du zerikusirik harremanen iraupenekin edo harremanen etiketekin, ez? Edozein harreman dela, harreman hau martxan jartzen den momentuan, ja ardura afektiboa ere, martxan jartzen da, ez? Eta azkenean ardura afektiboa da, bai, nire emozioekiko eta bai, besten emozioekiko, ardura bat dutenean edo kontuan hartzen dutenean afektiboki elkarren artean gertatzen den hau. Izango litzateke beste pertsona eta bere emozioak kontuan hartzea, ez? Orokorrean esan da eta laburbilduz, gutxi gorabehera hori. Bai, hori da. Egia kontzeptu hontaz hitz egiten dugunean asko jotzen dugula bestien emozioekiko ardura hartzean inguruan hitz egiten dugu, baina abia puntua, nik nahiko nuke jarri guregan dagola. Azken finean, nolabait gu izan bergea, lehendabiziko, gure emozioekiko, gure sentsazioekiko, gure pentsamenduekiko eta gure jokabidekiko arduratxo. Lehendabiziko ardura guregan dago. Eta behin abia puntu hau izan ta, gero, zabaltzen dugu ardura afektibo hau beste pertsonekiko. Uste dut horregon daitekela gai honen korapil horik handienetakoa, ez? Asko hitz egiten dugu geure emozioez, gure ongizateaz, baina beste pertsonak edo bestek ze toki daukate hor? Bai, hau puntu garrantzitsua iruditzen zait, ze, klaro, gaur egun, asko hitz egiten dugu, norbere buruaren zaintzaz, gure maitasun propioaz, eta hau, oso garrantzitsua da eta zoragarri da gure maitasun propio hau zaintzea edo bilatzea, ez? Baina gizartean asko gertatzen den mugimendu bat da polarizazio antzeko bat, ez? Orduan nolabait sentsazioa dut indarra jartzen baldin badiogula soilik norbere maitasuna zaintzeari edo norbere maitasuna lantzeari, honek eskubidea ematen digula bestea zapaltzeko bezala, ez?
Eta hor, nik uste dut, pixka bat kontu zibili behar garela, nire argia zaintzeak ez duelako esan nahi, bestea zapaldu behar dudanik, ez? Hau da, ezin naiz joan esanez, nik nire burua asko maite dut, nik nire burua lehen etxiko dut, eta orduan, egun batetik bestera, ematen didazuna, ez baldin mazait interesatzen, agur gero arte, ez? Desagertu egingo naiz. Klara, hau ezin dugu esan, ez? Ezin dugu gure maitasun propioa erabili, bestearen errespetua faltatzeko edo besteari min egiteko. Hortxe titularra. Bai, eta gero gainea kontuan hartu izaki soziala gehala. Denak harremantzen gea elkarrekin, ez? Eta kontuan eduki behar dugu, behar badanik sentitzen dutena momentu batean, ez dula zergatik izan behar, besteak sentitzen dunaren berdina, ez? Eta gure kontuan eduki behar dugu. Hala ere, Irati, impresioa dut badagoela ardura afektiboa ulertzen ez duen jende asko, hori ulertzen ez duen jende asko, eta ardura afektiboaz ari garenean askotan hitz egiten dugula ardura afektibo faltaz. Zer da ardura afektibo falta? Bueno, hor adibidez berdinak jarri ditzakego, adibidez badaude pertsona asko, interesa ez dutenak aurrean duten pertsona batengan, baino aurrean duten pertsona honek maitatua sentiarazten baldin badie, garrantzitsu diela sentiarazten baldin badie, mantentzen ditugu pertsona gure inguruan, naizta guk interesa real bat ez eduki, ez? Eta hau nahiko egoista izatea da. Edo beste adibide bat adibidez, ez geanean koherente, edo ez dagonean koherentziarik esaten dutenarekin eta egiten dutenarekiko, ez? Behar bada adostu dugu gure harremana izango dela zerbait puntuala eta zerbait sexuala. Bueno, hau adostu baldin badugu, gero ezin dugu aurrekoa gonbidatu, etorri nire lagunekin, etorri nire familiarekin bazkaltzea, ez? Honek ez du koherentziarik eta hau ez da arduratsu izatea, ez? Edo bizi ditugunean erlazioak transakzio bat izango balira bezala. Aizu, ni zurekin nago, lortzen dut nahi dudana, eta behin lortu dudala, agor, ez? Klaro, hau guztia izango litzake, ardura eza edukitzea, edo egun batetik bestea hitz egiteari utzi, hau askotan gertatzen dela, eta halakoak, ez? Ezagunak egiten zaizkit bai, horietako asko, hala ere Irati, hau nondik dator? Ze ez dut uste denik pertsona onak eta txarrak beriztu eta punto? Ez. Eta gainean ere ez zait gustatzen, klasifikazio hortan sartzea, ez? Nik uste dut ardura afektiboan kontu hau datorrela asko eduki ditugun erlazio ereduetatik, ez? Nik ikusi baldin baditut harreman asko, edo nire inguruan baldin badaude harreman asko arduratsu dienak elkarrekiko, niretzat errexago izango da, baitare arduratsu izatea alderdi afektiboan, ez? Gero egia da, nik nire buruakiko eraiki dituten harremanak mingarri baldin badia, edo dinamika toksiko bat eduki baldin badute, zailagoa da nire emozio eta arduratzea, eta ondorioz besteen emozio eta arduratzea baita ere, ez? Gaina, guzti honei sartzen baldin badiogu sare sozialek duten eragina, iruditzen zait sare sozialetan ardura afektiboaren kontua asko erabiltzen dela elkar salatzeko, ez? Edo estandarte moral gisa. Segituan esaten dugu aizu, zuetzara nahiko arduratsu izaten ari, ez? Edo mingarri izaten ari zara eta saiatu bertzea askoz ere arduratsuago izaten, ez? Azken finean ardura afektiboa da zerbait ikasi egiten duguna, ereiki egiten dena erlazioetan zehar, eta balio duna ikasteko nola zaindu elkar eta nola zaindu nire burua, ez? Baina ezin dugu erabili hau elkar salatzeko, haber zer gabiltzan ongi egiten edo zer gabiltzan gaizki egiten. Orduan, orain egingo dizut, nik uste dut galderarik zailena. Zenbateraino da besteen mina gure ardura? Bai, zaila da, galdera hau erantzutea. Eta nik uste dut, gakoa dagola gure komunikatzeko moduan. Hau da, nire komunikazioa nahiko empatiko baldima da, hurbileko baldima da, goxoa baldima da, saiatzen baldima naiz, nire aurrean dudana kontuan hartzen, nire burua zaztu gabe noski, eta komunikazio hau nahiko egokia baldima da, hortik kanpo gelditzen dena, segurazkia bestearen ardura izango da. Hemen muga jartzea nahiko zaila da, eta nahiko transparente da, baina nik uste dut hor dago lagakoa, ez? Gure komunikatzeko modua zein den, eta zentzu hortan adibidez, badut terapian pertsona bat datorrena,
bere bikote harremana utzi duela gutxi, eta lan asko indugu elkarrekin, erlazioa amaitzeko momentu hau, goxo zaintzeko, ez? Ze pertsona honek ez dio bere bikotekide oiari mina egin nahi. Baina noski, galera bat bizi du bere bikote oiak, ez? Erlazioa bukatu da, eta oso minduta dago bere bikotekide oia. Orduan, pertsona hori, egunero dabil, idazten, bai WhatsApp bidez eta bai Instagram bidez, terapiara datorren pertsona honi esanez, oso minduta nago, oso gaizki pasatzen ari naiz, guztia honen errua zut daukazu, eta klaro, hor muga bat jarri behar da, ez? Orduan, terapiara datorren pertsona honek, bere komunikazioa egokia izan denean, bestearen mina besteak kudeatu beharko du. Besteak begiratu beharko du, nola dagoen, zer sentitzen duen, eta nola kudeatu dezaken hobeto, bere alderdi afektibo guzti hau, ez? Irati bukaerak denok dakigu zailak izan daitezkela, edo zabalduago dagoen zerbait da, baina hasieretan nola kudeatzen da hori? Ze gaur egun askotan hasierak dira, ez? Gatazkatsuagoak zentzu horretan. Bai, pixka bat bai. Bira, adibidez, badut beste neska bat, terapiara datorrena, eta aplikazio baten bidez, gelditu zen duela gutxi beste pertsona batekin. Eta beste pertsona honek segituan galdetzen zion. Baina zu zer zabiltza bilatzen, baina zuk zer nahi duzu nerekin, baina zer sentitzen duzu. Eta klaro, neska hau, zetorren terapia saiora guztiz agobiatuta, ez? Blokeatuta zegola, nola erantzun galdera hogei. Berak, ja badarama prozesu bat, eta gai izan zen esateko pertsona honei, begira ni oso gustora egon nahi zurekin, eta nik bagut interesa zu ezagutzeko, eta bagut interesa jarraitzeko elkar ezagutzen eta elkar gelditzen. Baina horrearaino, nik oraintxe bertan ezakit zer sentitzen dudan, zer nahi dudan zurekin, eta hau zilegi da, arduratsu izatea afektiboki ez da momenturo guztiz argi edukitzea zer nahi dudan, zer behar dudan, eta zer bilatzen dudan harreman batean, ez? Orduan, hemen ere, kontuz, ze exigentzia askokin bizitzen ditugu hasiera horiek, ez? Orduan, pixkat tentuakin ibili behar dugu salaketa, lehenago esaten nuen salaketa horretan, ez? Bai, ze dena ez da gure ardura besteenaren gainean, eta gure buruarekiko ere baditugu ardura batzuk. Hala ere Irati, ez dakit, amaitzen joateko egingo diguzu alako gomendio sorta bat ardura afektiboarekin ondo jokatzeko? Bai, nik 8 bat puntu jaso ditutez. Lehendabizikoa izango litzake identifikatzea zer den sentitzen dudana, zer den pentsatzen nabilena, non dauden nire emozioak, ez? Zer nabil sentitzen ni, zer gertatzen ari zait neri, ez? Gogoratu abia puntua gure gandagola, ez? Bigarren puntu bat izango litzake, hausnarketa bat egitea eta ardura hartzea nik sentitzen dudan horrekiko. Bai, behin identifikatuta, sentitzen dudan hau, nik sentitzen dut, ez? Behar badanago egoera batean eta ikusten dut nire bikotea beste pertsona batekin hitz egiten. Eta horrek jeloskor sentiarazten dit, baina ni sentitzen naiz jeloskor, ez? Ardura nire gandago. Nik gero eskatu diezaioket laguntza nire bikoteari, eta esan, ikusi zaitut pertsona honekin hitz egiten eta jeloskor sentitu naiz ni. Lagunduko diazu esploratzen nola sentitu naiteken maitatuago erlazio hontan, edo laguntzen diazu esploratzen neri gertatzen zaidan hau, bai, zen nik sentitzen dut guzti hau, ez? Gero, 3. puntu bat izango litzake, empatiko izatea. Azken finean, izaki sozial gehan enean, inpaktu bat sortzen dugu, bata besteakiko, bai? Nik egiten dudanak, badu eragin bat zuregan, eta alderantziz, eta zentzu hortan empatikoak izan behar geha. Kontuan eduki besteak zerbait sentitzen dula, nik egiten duten honekiko, eta alderantziz, ez? 4. puntu bat izango litzake, hausnartzea, zer diren erlazioak niretzat, edo zer den garrantzitsu erlazioetan, edo zein rol nago noituta mantentzea erlazioetan, ez? Eta galdera hauek egitea gure buruari ondoren jakiteko, nola izan gaitezken arduratsu edo nola zaindu aldituten goxoago nire erlazioak, ez?
ados irati zenbatu ditut 4, pixka bat barrura begirakoak, falta zaizkigu beste 4. Bai, hori da. 5. izango litzake kanpora begira hortan, akordioak eraikitzea. Harremanetan oso garrantzitsua da zaintza emateko eta zainduak sentitzeko akordioak eraikitzea. Nere beharrak zeintzuk diren, bestearen beharrak zeintzuk diren, eta akordioetara iritsi, elkarrekin gustora egoteko, eta elkarren beharrak ahalik eta gehien emateko. Akordioetara iritsi zeintzuk dira nere mugak, zeintzuk dira besteen mugak, gu lasai egoteko. 6. bat izango litzake, konpromezu bat hartzea. Nik uste hor gaur egun batzutan zaila egiten zaigula, konpromezuak hartzea, gauzak azkarregi digoazelako, eta nik hor argitu nahiko nuke, konpromezu bat hartzeak ez duela esan nahi harremanak betirako izan behar dutenik. Nik uste dut hor badagoela beldur batez, konpromezuaren arira ematen du konpromezu bat hartzen baldin badu dela, erlazioak betirako izan behar duela, eta hau ez dagoela. Baina konpromezu bat hartu behar dugu, erlazio horren zaintzarekiko, Nik konpromezu bat hartzen dut, bazugan, saiatuko naizela aldudan enean zaintzen, eta kontuan edukiko dut, esaten diazun guzia, edo zerbaitek mindu baldin mazaitu, konpromezu bat dut nik hau zaintzearen arira, Eta azkeneko 2 izango litzake galdetzea, galdetu beti. Batzutan beldurra ematen digu galdetzea, erlazio hau nora doa. Erlazio honetan gustora zaude, zerbait aldatu nahiko zenuke, zer behar dezu, zertan lagundu zaitzaket, galdetu. Erlazioen zaintzan galderek gauza asko argitzen dizkigute. Eta azken bat, izango litzake iritzi aldaketak baitare komunikatzea. Asko ematen den zerbait da, erlazioan zehar iritziak aldatzen goaz. Gu ere aldatzen goazelako, Eta behar bada, nik erlazio itxi bat daukat, momentu batean, monogamoa, eta iritzi aldatu dezaket. Eta behar bada momenturen batean, erlazioa ereki nahiko nuke. Eta hau, komunikatu egin beharko nuken ere bikotekideari, akordio batera iristeko, eta baitare, berak erabakia izateko, baitare, nahiko luken harremana ereki edo ez. Orduan, nik uste dut, horiek izango lirakela gako batzuk. Gako batzuk eta etxeko lanak askoretzat. Niri irati argi gelditu zaidana da, komunikazioa dela gakoetako bat, gako nagusia ez baldin bada, eta saiatu behar dugula ulertzen, izaki soziala garen nenean, gure jokaerek eta gure jardunak ze ondorio dauzkan, baina kontuan izan da dena ez dela gure ardura ere. Labur bilduz, nik uste dut ideia horiek hartu ditu dela. Oso ideia honak hartu dituzu, eta nik uste dut oso ongi labur bildu dezula gure gaurko saioa. Eskerrik asko irati, urrengora arte. Eskerrik asko zurian. Ez zain ondo, osasun emozionalaz, Irati Perez eta Ane Zuazu bizkarrekin. 3 Damatxok, EITB podcast eta gaztearentzat ekoitzitako podcasta. Eta zu, zer modu zaude?